Xabierrek esan du bezala, gu ere bildu ginean Zurbilera, nolabait gure beharrei erantzun bat emateko, eta behar jarri dugun kontaktuan gurearekin. Eta hasieratik gure beharrei erantzuteko ikusi genuen, berez zintzuela gure eskaera, eta begira gurearekin iritsi ginean akorde batean. Ha sido un camino largo, está siendo largo. Nosotros en nuestros procesos de producción estamos acostumbrados a unos procesos mucho más cortos. Pero ha sido un camino fácil, tanto por parte de Michelin como por parte de Burea y por todas las personas que han participado en el proyecto. Esperemos que vaya a buen fin. Yo quiero presentar un poco Elkar, qué es lo que nosotros vamos a aportar a este, no vamos a llamar polígono, como ha dicho Xavier, sino a esta tradición industrial que vamos a traer a Usurbil. Elkar helburua dauka. Elkarren helburua da euskara eta euskal kultura sustatzea. Eta hortarako guk nolabait hasieratik ekonomia eta kultura jartzen ditugu maila berdinean. Ez da erraza, ez da gainera oso ulertzeko askotan. Badirudi kultura, ez dela industria, beste mundu batian bizik gehala kulturakoak. Baina kulturakoak lagun bat esaten duen bezala, egunero ere gure frigorífikoa bete behar bat, eta gu ere azkenean ekonomiakin oso lotuta gaude. Gu beti balore batzutan nolabait oinarritu geha lurraldetasuna, orain Iñaki esan duen bezala, hemengo produzioa, hemengo taldea, hemengo jendea sustatzea eta hemengo jendeari garapena bilatzea. Horrek ez du esan, kanpoan ere ez dugu nilanik egingo. Industria kulturala nolabait errebindikatzen dugu. Arlo sozialean, oso modu mankorrean edo oso modu irikian eta oso diferentzi gutxiki zondatetan eta jendea talde indartsu bat antolatu du. Elkarlana izan du da beste gauza bat sustatu dena enpresa barruan. Eredu propio auki dugu, eredu propio izan da guk azkenean liburuaren prozesu guztia nolabait garatzen dugu. Ekoizpena, argitaletxea, banaketa eta liburua. Baina oain arte esan dituten gauza guztiak azkenean edonork egin dezake, borondatea baldin eta baldin badaka. Baina badago ezaugarri bat, guretzako oso garrantzitsua dena, eta da gure enpresa guztiaren jabegoa fundazio batian dago. Eta fundazioak ekartzen ditu nolabait menpekotasun batzuk guk bilatu genituenak, eta da inbertsioa. Askotan esaten da fundazioak diala irabazi gabeko enpresak. Ni bestera bat definitu dituzke. Osea, fundazioak eta euskal kultura aurrean behar dugu, diru irabazi behar dugu, eta asko. Arazoa da, edo soluzioa da, non inbertitzen da. Ez dikoa da, poltsiko pribatuetara bezikan berri inbertitu eta kultura inbertitzen da. Guk azkenean, badakagu imprenta bat, baditugu 4 argitaletxe, kanpoan baditugu banatzaileak, Madriden, Valentzian, Bartzelonan. Hori den, eta liburuen da ditugu, eta hori dena horren kudeaketa horien almazenak, horren azkenean zuzendaritza eta guzia ekarri eta Usurbilera. Horrek esan nahi du gaur egunean gaudera 450 langiletik gora. Ez du esan nahi denak etorriko dianikan, oso barriatuta daude euskal geografian. 450 berreun bat etorriko dira, beraz, Xabierrek esaten ditu zifrak berresten ditu. Gure produzioa gaur egunean, urtero ia 800 produktu ezberdin ateratzen ditugu. Euskara horietatik 180 euskaraz izan dira. Gaur egunean, zergatik apustu egiten dugu Usurbiletik.
Bueno, azteko Usurbilegatik Usurbilek arkitu ditugulako bai Mitxilin alderretik, gure alderretik eta baita udaletxean alderretik arrastasunak gure proiektua aurrera batiko, hori esan behar du. Baina azkenean guk hemen nonbait olako inbertsioak egin. Paradigma kultural baten aurrean daude, kulturaren kontsumoa aldatzen ari da. Beraz, euskal kultura, gure misioa izan da euskal kultura sustatzea, garatzea, euskal kultura inbertitzea, behar dituguna azpiegiturak sortu. Azpiegitur horiek nolabait emango diote industria kulturalari sendotasun bat. Eta gure balore bat indarrean jarrita, esan dugun bezala elkarlana, zer hobeto gureak Mitxelin eta Usurbileko udaletxearekin elkarlan hori aurrera eramaten ari geana, eramango duguna eta pentsatzen dut portura iritsiko gehala eta zorionez zerbait garrantzitsua egingo dela herri honentzako, Usurbilentzako, Gipuzkoarentzako eta baita ere euskal kultura eta gizarte sozialean lanian ari lan gure hartzen. Mila esker.